Aitor, egunon. Kaixo, mano, egunon. Aurreko batean jardun ginen hemen irratian Narciso lorei buruz lilipak dira euskeraz, baita oso polita dira, eta oraintxe ari gara ikusten Narciso lore horiek ederra daude ikusteko moduan. Eta horrekin oso lotuta dago gaurko konzeptua, ze gaur hitz egin behar dugu narcisismoari buruz. Narcisismoa, ez da? Hori da. Eta hor, azteko igual, aipatu genezake Narcisoren mitoa, ez da? Ez? Bizka kokatzeko, ez? Bai, bueno, Greziatik eta torren, ez? Mito bada, ez? Narciso bazan gazte bat, oso erakargarria eta gizon emakume guztiak, bere atzetik ibiltzen ziren, baina bea ez zituen begirik, inorrentzako, bere buruarentzat bakarrik, ez? Denak baztertu egiten zituen. Ederra zen eta oso arrozegoen eder izateaz, ez? Bere burua izugarri maitezu, ez? Bere burua bakarri maitezu. Eta kalo, alako batean jenko batek, Nemesisek, ez da gin horri zantzan, madarikatu egintzun, eta sentitu behartzen zertzan, ez? Maitasunaren mina. Eta orduan horretan, urmal batean bere buruaren islada ikusizun, eta maite mindu egintzan, hainbeste, bere burua ataz maite mindu, baina ezin lortu, historia batzuk ez dute erotu eta bukatu zula, eta beste batzuk ez dute, hainbeste horbildu zala umalera bere burua maitatzea, hortxe, ito egintzala. Erori eta ito egintzela, ez? Bai. Bueno, hori da mituak esaten diguna. Mituak utzita, itzigin ezagun, ez durraragizko personei buruz, ez durraragizko persona narcisistei buruz. Nolako dira persona hauek? Bueno, lehenik eta behin esan behar da, Sigmund Freudek garatu zuen teoria hau edo planteamendua, baino gaur egun nahaste batetaz ari gara, ez? Hori, ez? Norberaren gehiagizko balioespena asaltzen duen nahaste bada, ez? Hain da duten autoestima aldua pertsona hauek altua, pertsona hauek bere burua baino ez dutela maitatzen, eta beraz ez dute besteekiko empatiarik erakusten, eta izugarri berekoiak izaten dira. Narzisista batek bere baitan pentsatzen du, inorrez da ni bezain azkarra, edo ederra, edo bikaina, eta... Ez da soilik edertasuna, gaitasun intelektualare bai, ez? Pentsatzen dute beste guzti baino askoz ere azkarragoa direla, ez? Beraien pentsatzen dute azkenean direla, beraien zilborrara begiratzen dute, ez? Eta horrek ekatzen dute, horrelako arazo duten pertsonek maitasun harremanetarako zailtasunak izaten dituzte, esaten dudan bezala, beraien zilborrara begiratzen diote bakarrik, eta izaki, ez dakit, excepzionalak bezala konsideratzen dira, ez? Eta espero dutena da, bestek ere beraiek mirestu dezaten, eta pertsona ezin hobeak kontsideratu dezaten, ez? Egon naiz ikerketa batzuk aztertzen, eta azkeneko 30-40 urtetan, nahaste honen agerpena, eneko 30 egin du gora. Bai, gizarte individualistetan, eta irudian, ez, oinarritzen den gizartenetan, eta hori, ez, individualismoak ekarri duen ondoriotako bat izan daiteke, baina hori, ez, azkenean norberaren autoestima lantzea baino egiten duzuna da, zure autoirudia puztu, eta narzisismoan erori zaitezke, noski. Zer dago persona hauen atzean? Bira, normalean pertsona hauen atzean autoestima desegoki bat dago. Eta izkutua mantendu nahi duen nolabaiteko inseguritatea. Narzisismoa agertzen da defensa mekanismo bat bezala. Hau da, benetan minduta dagoen autoestimo bat edota dituen ahultasunak, pertsona dituzten ahultasunak onartzeko ausardia nahikorik ez dute, edo ezintasuna dute, eta hori estaltzeko erreakzio bezala ikusi dezakegu narzisismoa. Kanpotik ikusten dugun harrokeri hori, barruan gordetzen den erekin huts baten fatxada izaten da. Insegurtasun badago horren atzean, eta insegurtasun hori kanpora ateratzeko modua da, esatea ni naiz hemen inor baino gehiago. Eta gainera oso trebeak izaten dira, izkutatzen inseguridade horiek, hitz jario izaten dute. Inteligentea badira, persona, adimentsua badira, ez da, hori izkutatzen ere badakite ongi asko, Bai, eta gainera bizitza osoan zehar ikasi dute. Oso trebea dire hori izkutatzen, eta askotan, esaten duan bezala, hitz jario erabiltzen dute, komunikatzaile honek izaten dira, eta bereziki trebea dira izkutatzen dituzten ahultasun horiek. Eta nortasun narzisista sortu egiten da, edo hori nola da, esan dugu defensa mekanismo badela, baina ez dakit... Bai, egia danik lehen aipatu dut arrazoi kultural bat, baina ikerketa, iturri desberdina daude, nola erekintzen den, ez? Nortasun narzisista bat, baina gehien sustengatzen den, edo evidentzia gehien ekarri dituen literatura da,
gurasoak aurretik ja narzisistak baldin badira. Esan nahi dut, normalean guraso batek narzisismo maila handia baldin badu, egiten du, seme alaba erabiltzen du bere burua goraipatzeko. Hau da, ulertu dezagun, seme alabaren jokabidea edo itxura fisikoa erabili dezake, besteen aurrean zein guraso ona den adierazteko. Hale seme alabari ematen din maitasuna erabat baldintzatu egiten du bere lorpenetara, bere jokabide publikoa edota bere itxura fisikoa, baina ez umearen ongizatearen zai, bezik eta nolabait gurasoaren autoestimoa ezinbestekoa delako seme alaba modu batekoa izatea. Nolabait da, maitasun baldintzatu hori, maite zaituz soilik nire aita edota ama perfektoren itxura elikatzen badidazu. Eta honek ze arazoak hartzen du? Egoeranetan seme alabak ez dakiela nola jokatu, zeren gurasoaren beharra amaigabea izaten da. Eta honek egiten duena da aurra patroi bat ikastea. Hau da, besteei bere burua irudi distorsionatu bat emateko beharra dauka, besteek konsidera dezaten pertsona bikaina dela. Baina, karo, honek gero, frustrazio asko ekartzen ditu, nerabezaroan, helduzaroan, autoestimo desegokia elikatzen saiatzen baita umea, edo gaztea, edo heldua, besteen miresmenaren eskutik. Nolabait, besteen jokabidea baldintzatzen du bere beharretara egokitu arte. Eta hori txiki-txikiteatik ikasitako baldintzatutako jokabidea izan daitek. Beraz, lotuta dago guraso narzisistak, guraso narzisistek, seme-alaba narzisistak izango dituzte, izan ditzakete? Arrisku hori dago. Bereziki umeak ikasten dituelako patroi batzuk eta galdu egiten da bere nortasuna edo identitate eraikuntza horretan baldintzatuta dagoelako beti amari edo aitari, plazer hori emateko, eta honek eskatzen diona. Aitak edo onak perfekzio nahi dute, eta orduan seme-alabek perfekzio hori bilatu beste remediorik ez daukate. Perfekzio nahi dute, berairen aita eta ama irudiaren, hori salbatzeko edo eraikitzeko, semeak eta alabak erabiltzen dute horretarako. Eta bikote harremanetan, zer moduzko dira? Nola moldatzen dira bikote harremanetan persona narzisistak, ez? Kontuz. Pertsona narzisistak harreman afektibotan normalean beraien bikoteari modu negatiboan ere egingo diote. Bikoteari esango diote askotan imperfektoak direla, akatsa asko egiten dituztela, desegokia direla, edo ez direla narzisoak bezain perfektoak, ez? Bikotaren hautematean nolabait saiatzen dira beti manipulatzen, beraiek beti ongi geratzeko eta bereziak sentitzeko harreman horretan, ez? Bestearen pentsamendua ere dominatzen saiatzen dira eta beraientzako hori baita elikadura oso onda, ez? Gezurra badirudi ere, narzisistek askotan bilatzen dute bikotaren barruan gatazka egon dadin, ez? Beraientzako aukera badelako bestea azpia mantentzeko edo biktima papera erabiliz modu agresiboan hitz egiteko eta bikotaren jokabidea deskalifikatzeko edo humilatzeko eta horrekin gatazka irabazleak irteteko. Hau ere, ikusten da, ez? Askotan narzisistek koste egiten zaielako beste merituak onartzea eta bere akatsak ikustea, eta gutxietan ikusiko duzu narzisista bati azkar zoriontzen bestea, ez? Nolabait beraientzako orduan gainetik zaudela onartzea delako, edo zailtasunez barkamena eskatzen dute, azpitik kokatzea litzatekelako, Ez bada hori bikotarremanetan ikusten badute bikotea urrundu egingo dala, eta orduan ez galtzeko edo orduan hasiko dira igual barkamena eskatzen, baina beti ere bere iriduia eta bere menpekotasun hori mantentzeko. Ez? Berain estatusari zera... Narzisismoak daukaten pertsonek, egoa oso postuta izaten dute, autoestima bajoa izaten dute, hori izkutatzen dute, eta enbidia handi izaten dute ere, orduan, kontuz ibili beharra dago. Eta kontuz ibili behar dela esaten duzun horrekin lotuta, zer egin narzisista baten atzaparretan ez erortzeko, edo askatzeko? Lehen aipatzen zenun, Manu, ez? Narzisistak dira oso azkarrak, itzjario izaten dute, diskurso erakarria izaten dute, askotan ere itxura fisiko erakarria eduki dezakete, ez? Karo, norberak bere autoestima baxua bada, erakarria sentitu daiteke, ez? Narzisista batengatik, eta hor dago arriskua. Adibidez, klabe batzuk. Ikusten baduzu, hitz asko, promesa asko, baina jokabide gutxi, kontuz. Ikusten baduzu jokabide bortitza duela, igual beste pertsona batzuekin, baina zu konkistatzen ari dela goxotasunez, kontuz. Etengabe bere burua gehiegi goraipatzen badu, esanez, ze importantea den, ez? Modu zuzen edo zeharkako batean, kontuz. Eta bere errespetu faltak edo jokabide desegokia justifikatzen baditu etengabe, kontuz. Orduan, zer esan? Modu egokiena narzista batekin amaitzeko,
kontaktua erabat etetea da. Eske oso saia daukate, ze narzisistek oso gutxitan onartuko dute egiten dituzten gauza okerrak, gaizki egiten dutenak. Egia da, batzutan, hau ez dela erresa, ez? Batzutan egoten da menpekotasun harreman bat. Ba, zure jefea bada narzisista, nola eteten dute. Edo zure irakaslea, edo igual daukazu nola baiteko menpekotasun ekonomikoa, zure bikotarekiko, ez? Hor, Skyler psikologoak garatu zuen metodo bat, deitzen zaiona harri grisa. Harri grisa da, metodoat bera, psikopatekin garatuzuna, eta oinarrian da, karo, narzisistek eta psikopatek ere, bai ez, elikatzen dira gure erantzun afektiboetatik. Osea, gu erantzuten badugu modu bortitzean, edo asarratzen garrenean, hor beraientzat delikadura da. Orduan, harri gisa da saiatzea, hori ez, harri bat bezala erantzutea, alegia, erantzun afektiborik ez ematea. Modu alik eta planoenean erantzutea, narzisista batek edo ematen dizun, gatazkaren bilaketa prozesu horretan, eta horrekin lortzen duzuna da nolabaiteko estintzioa, edo bentsat elikadura hori ez ematea, ez? Harri grisa metodoa. Esan duzu hasiera nahaste badela. Bai, egia da... Beraiek onartzen dute tratatzea? Edo hain narzisista diren izango, nik ez tokate tratamendu baten beharrik? Bueno, eske hor dago aipatzen duzun arazo bat, ez? Narzisista nahaste bat, narzisistek asko kostatzen zaie guzti arazoa daukatela, ez? Eta egia da, deno daukagu narzisismo puntu bat, ez? Egozentrismo puntua daukagun bezala, ez? Gure burua maitatu, eta gertatzen dena da, hori estremora eramaten duzunean, etengabe zure bizitza, zure burarekiko bakarri, mitoan bezala, egiten duzuna da, gatazka txua den mundu batean bizi, eta etengabe ari zara, ean nola lortu besteren mirezpena, edo besteren onartze, edo nola zure posizioa edo gora ipatzea besten aurrean, ez? Eta orduan, ikuspegi kliniko batetik, ez dauka prospekzio erresa, narzisismoa. Azkenean gainera, narzisista bat juten danean konsultara, begiratuko dut, azkenean lortzen du modu zeharkako batean edo zuzenean, inkluso terapeuta behataz maite mintzea. Eta hor sortzen dan dimekia oso komplikatoa da. Horregatik zaila izaten da hauekin kudeatzea edo lana egitea. Kontu zibili, erne ibili. Ez? Arrapa ezaitzain, ez? Zigual kalte egingo dizuta, ez? Bai, bereziki harreman afektibotan. Kontu zorrekin, egia da sartzen zela beraien mundu eder horretan, eta azkenean eragiten duna da, zuera ibili bere autoiridua elikatzeko. Bueno, interesgarria. Narzisismoaren kontu kanpotik begiratzeko. Bai, Aitor Aritz eta astena pasa. Berdin, Aitor.